Deitzen zaio harreman artea. Bueno, pues, konkretuko ematen diote garrantzi gehiago subjektuari, objektuari baino. Hau da, garrantzitsuena da, nola harreman zendan subjektua edo hartzailea edo ikuslea artelanarekin edo objektuarekin, eta nola harreman zendian subjektuak o pertsonak beraien artean. Objektu hori edo artelan hori ikusten ari dian bitartean. Honen inguruan idatzi zaban Nikolas Abizena, Bourriade izeneko gizon batek, eta pixka kokatzen du bera 80ko hamarkadan. Orduan, berak esaten dabana da, artelana existitzen dela bakarrik ikusle bat dauan momentuan. Hau da, izan daiteke kuadro bat, bai? Baina kuadro hori balin badu besterik gabe zintzilikatuta museo baten, ez balin badu horri begira, ez da existitzen. Hor ez dago artea. Zauz idazle moduen? Nik pentsatzen du, liburu batek ez balin badu irakurlerik, liburu horrek ez daukala bizirik. Existitzen da, baina ez dauka bizitza. Liburu bat erozen da bana, bakarrekan apaletan jartzeko politxa geratzen dalako, bueno, orduan izango objektu bat, baina ez da artea. Justo liburu batek horretarako balio du. Kantu bat, esate baterako. Kara, ez badu entzuten inok? Claro, baina eta ikusteak ere, hor bada pixka fizika kuantikoa eta ez da. Bueno, hori pixkat gero itzen dute horretaz, baina azken batean da hori, espalin badago begirada bat ez da existitzen. Orduan, hauek oinarritzen dira hortan, batetikan, sortzen dutenak dauka oinarri egunerokotasunean, nik uste hori orokorrean ematen dela artean, baina zer gertatzen da pertsonak daudenean objektu horri edo artelan horri begira. Nola reakzionatzen dute, ze emozio eragiten dira, nola harremantzen dira museo baten, bi pertsona daude zerbait ikusten, eta beraien artean nola harremantzen dian, ez da? Orduan hori da, hauentzat hori da artea. Horregatik ditzen zaio harreman artea edo harreman estetika, lotuta daualako. Eta ematen diote gainera baita ere importantziazko espazioari. Nola baita esateko, nik hartzen bali badut boligrafo bat, eta boligrafo batean jartzen bali badut, hau artea da? Ez. Nik hartzen badut boligrafo hau, baina museo batera eramaten bali badut, eta gainera ematen bali badut horri esan nahi bat, edo ipuin bat idazten bali badut, edo metafora bat horren inguruan, edo ez dakiz izen buru, orduan ja artea da.